Kaixo, gaur hemen gaude, ikusten duzuenez Laurgaineko tontorrean ez dago elurrik, baina eguraldi nahiko ona dago gure bikideekin. Kaixo. Nola ez, itxaskiko entrenatzaileekin berba egiteko. Goazen bada. Zer iruditu zaizue aurtengo itxaski taldea? Zer iruditu zaizkizue itxaje berriak? Bueno, aurten atzekaldean nahiko sendotu dugu, barkatu. Iker Itxasoren etorrera nahiko garrantzitsua izan da taldearentzat. Eta aurrekaldean ere espero dugu Harrik bere forma fisikoa hobetzea eta ondorioz horrekin bere lehen urteko pitxitxia gailentzea. Nire ustez ez da guk eskatu duen guztia etorri. Guk juntari, jokalari garrantzitsua bat eskatu genio, baina ez dugu ekarri. Hala ere, extrakomunitario bat ere ekarri berromen dugu, debako bat edo... eta pinta hona mendoka. Baina veterania galdu du, hori oso garrantzitsua izango da. Baina aurrelari bat, fitxatu beharra, medio eskui bat, ze Oier Arantzabal ez dakigu bere errendimendua nolako izango den eta... Zan behar dago Fernandoren baja itzele izango dela atzean, bere zentral joko gogorrarekin erabat galduko du utxune hori. Beno, eta orain beste galdera bat doa. Orain fitxaketei buruz hitz egin dugun bezala, zer helburu jartzen dizkizue zeuen buruei entrenatzaile gisa? Kontuan edukita entrenatzaile nahiko sendoak zarete. Bueno, nire aurtengo helburu nagusienetako bat, lehenengo hiritan geratzea da. Marmolekin nahiko lan izango dugu, hirugarrengo postu hori irabazteko, baina lortzea espero. Nik neurri bajoako helburua ditut. Partidu joan, Marmole irabazi hori bai, derbia, Marmol, baina hori moztu, baina kopan sartzea helburu politia izango litzateke. Hemen gaude berriz ere gure Laurgaineko estaxean entrenatzen ari dira gure lagunak eta lortu dugu momentutxo bat berriz ere hitz egiteko gure entrenatzaileekin, nola ez? Gorka Bangal, George Bangal eta Jurdikovic serbiarrarekin. Beste galdera bat eta azkena. Amaitzeko. Zuen helburuak ikusita bitzetan deskribatu itxaski zer den. This year. Yeah! Hey little girl, don't walk so fast. This year, yes. I want just talk to lads. Oh yeah, oh yeah. This year, yes. Hey little girl, don't walk so fast. Yes. I want just talk to lads. I got so many things to say to you. So don't you reach home before I do. I wanna tell you that I love the way you walk. Really show your body. I tell you that I love the way you talk. Really show your body. Never make you blue. Oh no. Really show your body. Yeah. Never turn my back on you. Never make you cry. Saw you yesterday. Marmol. Ooh yeah. Give me time. Give me time, baby. Break it to me gently.
Yeah. If this is goodbye, baby, say it slow, 'cause you taught me to. Aldea bira. Bai. Zan beharra dago Fernandoren baja itzela izango dela atzean, bere zentral joko gogorrarekin Bueltak eman txiko? erabat galduko dugu utxune hori.